Gau beltza dugu gaur, baino lagunak ez izutu. Gaur gabean, komunerako bidean, olakoxe bat topatzen baduzue, lasai, kasolara sartu, eta biharko purea, txak, bai. Eta gaur gabean, komunean, eserita zaudenean, olako arma satar, eta pozoiduna etortzen bazaizu, lasai, lasai. Eman egurra, bai, bai. Eta hau, sustantzia, gure purearentzako, bai. Eta gaur gauean, komunetik atera, eta logela bidean zoazenean, mamua topatzen baduzu, Banoa, ektoplasma, ektoplasma. Nora zoaz, kaikuri, gelditu hemen mesedez. Nora zoaz, etorri. Listo, badut. Kalabaza krema, sustantzia eta guzti, eta maindirea ere bai. Gau beltza denez, gaur kalabaza prestatuko dugu. Labian eta beteta. Eta hemen dakat biharko kalabazan kremare bai, Arma eta guzti, sustantzia errakin, Bai. Zue bilok, bildurtia galtzeate. Bueno, depende. Bai? Ni ez. Zuez. Eta beldurreko pelikulak ikusita zer dituzu, begilak itxita dituzu, beti irikita. Ez. Hor beti Ez ni irikita. pelikulekin ez naiz zuzen, ni bizitzarekin. Bizitzarekin, bai, ez da. Ondo. Gaur gurekin hemen, Paul Urquijo eta June Nogueiras, Gaua filmeko, bai, zuzendari eta aktore printzipala, ez da? Bai. Eta, hau, zer da, bildurrezkoa, obaki fantasiaskoa eta bildurrezko filmak gaur gauian aurkezten diala Donostin, bertan. Zuena zer da, fantasiaskoa o bildurrezkoa? Edo bilak? Biak. Bilak esan moduneke? Bai. Vale. Eta ze topatuko dugu bertan? Bildurra pasako dugu, adi junbiergea, zer nola junbiergea bertara? Piskat denetik. Da, euskal mitologiako gaueko ipuin guzti hoien piskat multzo hoiek hartu, eta, bueno, historia epiko, eder, ilun, baina ere interesgarria bat. Zure linean jarraitzen dizu, ez da? Paul, atope hor, ez da? Bai, usten diaten bitartean, bai. Eta, zuzen muz, paper printzipal horrekin? Ondo. Ondo. Posik, bai, egisa esan da, bai. Osea, oso intentsua izan da, bai fizikoki eta emozionalki, baina posik, egisa esan da, bai. Bueno, bikote, zue zukalden hemen ibilita zaudete, zemuz, entrenatu ezue, hobeto zatozte, berdin zatozte, nola entrenatu zeate? Piskat entrenauta, baina, bueno, berdin, pixka berdin. Pixka berdin, dai, Paul? Alden guztia. Nik etxan zukaldatzea guztoko dut, baina batzutan ezin da. Paun ere baino beto nik uste. Bai, Bai. Bueno, guan ikusiko dugu. Elkarri ningo deuna, esan deun bezala, kuila beteta, eta ikusiko zue hemen saltxa bikain batekin, maionesa bat, eta aldi berian, zuen filmataz itzein, eta zuen ibilbidea ere bai. Ados? Oso ondo. Adilagunak, saio mundiala dator. Igual pixka bildurrezkoa, Bueno, lagunak, Paul eta June, garatuko izuet pausuz pausu, kuila hau prestateko garaian nondik noa biliko gehan, bale? Esan dugu betete ingo deula. Orduan, betetzeko, inbiar da guztu, baina guzteko aurrena labian erreko dugu. Orduan, erditikan moztuko dugu, bitan jarriko dugu, ingo dugu nasketa bat olio gatza eta kurri pixkatekin, gainetik emango dio eta laberatu ingo dugu. Behin erreta daunian bai, mami hori hartuko dugu, eta bol bate ingo dugu nasketa bat gero barrun sartzeko. Nasketa hortan zezartuko dugu? Beitu, hemen dazkau txitxiriguak, hemen dagau espelta, baina espelta jarri dugu aurreko egunetikan beratzen. Pixka biguntzeko, bestela egosten pila kostatzen zaio, eta hola erresago egosiko da. Eta hemen dazkaun pipak, bai kalabazanak eta neguzkilorianak, ingoitugu salteatu, eta horrekin danakin elkartuko dugu. Baitare, botako eskio, mazpaxak.
hemen dakau geho nasketa bat iteko, hori dena alinatzeko, ingo dugu martorria, limoian birrindura eta zuko pixkat, hemen dakau sesamolioa eta soja, ingo dugu nasketatxo bat, eta horrekin alinatu ingo dugu dena. Eta geho, dena prestakaunean, beteko dugu, eta izango gaurko platera, bale? Eta, hoi laguntzeko, ingo duguna da maionesa bat. Arrautzakin, ospin pixkat, estila gozotasun puntua emateko, eta gero, kurri pixka botako jore bai, ikutu pixkat emateko, bale? Eta maionesa horrekin lagunduko dugu gaurko kuia, bale? Eta inbiar deuna da lanian jarri. Lanian jartzeko, beitu, hemen nasketa hau prestatzen jun behar geha. Orduan nabazue bilion artian aldezu egun. Batekin gau, martorrik atea, ostotxok atea, sustarrak kendu, eta txiki-txikiin, eta bestekin gouna da, boltxo baten, limoian birrindura botako jozu, dala asala, honekin kenduta, bale? Eta gero, zuku ateako jou, eta zukua ere bai bertan botako zu, bale? Orduan, nahazu zu, Paul, hoi txikituta pikatzen jun, eta gero bilion artian bertara bota. Bota berko zuen bakarra da gero, sesamolioa eta soja pixkat, bale? Eta min gaina eman berdiago, aldi berian, bale? Bueno, gaua, gaur gauian Donostin bertan estrenatzen da, baina ja estrenatuta dator, ez da, Sitgesetikan. Bai, Sitgesen urriak 11an estrenatu genuen, eta bueno, oso harrera polita. Bertan beti egia zen... Gustora. Zu handikan beti ja etortzezea ja topera, ez da? Aurreko bi filmakin ere undoko arrakazta eukiezu. Bai, egia esan, bai. Zai ongo dia, aurrengo baten de bai juteko zu, Paul, irrikitan egongo dia danak. Nik jarraituko nuke juten. Onda. Bueno, eta kontatu, gaua filma. Bueno, ingudu dugu trailerra ikusi, bale? Trailera ikusiko dugu, danoko la pixkat barruaino sarteko eta segituen gaude gueltan. Gaua dauzkalitzuan demonio magurrak, sorgin zitalak, historia lunak. Gaua garra batuz gero, zoazi iesi eta etxerago letik ez bere izi. Ai, ama, baseka kantzekotasun asko aurreko pelikulekin daola, ez da? Errementari eta iratikin, ez da? Bai, bueno, nik hor jarraitzute ez, pixkat euskal mitologiako mundu horretan, pixkat ilun beti, hori da, nik gustatzen zaion tonua. Eta, bueno, kasu honetan, hori, lehen komentatutakoa, ez? Euskal mitologiako ipuin beldurgarri eta ilunetan sakonduko gara, eta bueno, Katxalin deituriko protagonista, Junek antzestua, izango da pixkat gidari edo behikuloa, ez? Nola bere baserritik ies egiten duen, eta gauean murgiltzen den, bueno, bere bidea aurkitzeko. Ona, eta euskera zingoa de bai, euskera aurrekotan nintzen duen bezala Arabako euskera zahar horrekin, edo nola zizkuntzetan? Bueno, saretako Pirineo aldeko eta saretako euskara kutsua eman diogu, ze suposatzen da, dagoela Zugarramurdi eta Urdax inguru horretan ambientatuta. Eta, temuz, Katxalinen paperakin, June? Ondo, txambiot oso intentsua izan zala, bukatu ginen rodajia eta ni super txarto jarri nitzan. Bai, Meretziko kalenturakin eta hola. Baina aguantasun bokaera arte, ez da? Bai, baina. Zangile honako laizatea, gero lasaitzen dianian ordun gaixo, ez da? Gainera, oso ondo eraman naiz Paulekin egisa esan da, kriston suerti aukiot. Ze ona, ze ona. Zuzendari oso ona, baina gainera entzuten daki eta hori niretzat oso garrantzitsua da. Bikain. Eta, a ber, kontatu pixkat, zertan datza pelikula? Bueno, pixkat kontatu ezu, baina pixkat sakondu aldan arte, jendia junik behar duta ikustea. Bai, bueno, bada hori komentatu dena, ez? Katxalin deituriko neska gazte bat, bere baserritik ies egiten du, gauaren erdian, bertan bizituen egoera latz batetatik iesi, ez? Eta orduan, basoan murgilduko da gauean, eta murgildu ingo da, pixkat euskal mitologiako gaueko ipuin hoien abentura batean, ez? Eta aurkituko ditu alde batetik, beldurra ematen duten izaki batzuk, eta gero, ez, euskal mitologian agertzen direnak, ez dakit gaueko, inguma, olako pertsonaiak, eta gero beste alde batetik, euskal mitologian ere daukagun akelarre eta sorginen mundu guzti hori, ez? Zoritxarrez, inkisizioak asmatuta, garai latz horretan, ez? Baina, bueno, gaur egun, fantasiarako eta horri ere kritika bat egiteko balio zaiguna ere.
Ona. Eta, hau guztia, badakit aurrekotan Paul ikidatzik, zuzendu, gaurte nola jundek film honen ibilbidia? Ondo, bueno, noa ez dakit esperientzia geroz eta gehiago ukitzen, eta, bueno, jarretu baina zuzeuk idatzitakoa da dena, eta bai, gidoia, hori hildo berian. Bai, zuzendaritza, eta, bueno, eta gero arte kontzeptualak eta ere asko gustatzen zaitu marrastea eta bar, eta orduan, hor, nire diseinuak sartze ditut ere. Deikain. Ze kokapenetan egon txate grabatzen zehazki? Bueno, a ver, denetarik. Denetarik, bai. Leku asko, kokapen asko? Bai, bueno, basoan artikutzan grabatu genuen. Artikutzan, igartu behitin be bai. Hori da. Elorrion be bai egon ginen. Bai. Gero, Oiartzungo plato batean grabatu genuen eszena oso potente bat. Elorrion, gero hor ikusietena dare bai, trailerran ikusten da behintzat, hor dauden arrisko eskultura hori. Hori da, bai. Hori zehan da, ez da? Horko hilerria, bai, nekropolia dagoen hori da. Horretan. Eta, bueno, Gasteiz ondoan dagoen Aramaio, osea, Aramaio eta Leguti ondoan dagoen mendi batean ere, Albertian. Bueno, azkenean, beti, zinema beti da, hola, ez? Osea, historia igual leku batean kokatzen duzu, baina gero egitu zalako Frankenstein bat leku askorekin. Hori da, bueno, oso lokalizazio politak. Edo platoan be bai. Hori da, bai. Nola izan da? Zaila izan da, grabaketa oso gogorra, bueno, June baietz esan digu, Bueno, a ver, zuzendarian aldetik nola izan da. Ni oso gustora egon naiz, baina intentsua izan da, egin esan da, bai. Osea, ja, bakarrik izenburuakin gaua editzen dela, euki ginun gau asko. Gau ez, ez da? Bai, eurixabe bai, egun batzuk, korrika alde batetik bestera, pertsonaia, baina... Hotza. Bai, ez da. Zenba demora iraundu grabaketak? Bai, izan zian, 6 aste eta 3 egun, ez? Hori da, 28 bat egun, bai, hori da, bai. 28 eta bestia 6 aste, zuri luzea gointzaizu, zuri baino, edo... Zeinei, neri? 6 aste, 28 egun, hoi 2 aste, 4 aste dira, ez da? Bueno, ez dakit, azkenan igual beste prozesu batzuk ere bizitu, niretzak urteak izan dira. Claro, nik pelikula bukatu dut, baina, osea, bukatu nean bere gunian, baina Paul jarraitzu zeban hor hilabetiak eta hilabetiak lanian, bai. Zenbat adibidez, 6 aste edo hilabete eta piku tardatzen zuen grabatzen, gero montaia egiteko zenbat denbora bihar dezu? Bueno, depende. Kasu honetan oso askar montatut, ze neukan materiala oso ona zen. Vale. Aktoreak bezala. Eta oso askar junda, oso argi geneukan, eta ez dakit, 3 astetan ez dut montatu dela. Oso askar. Bueno, eta zuk pelikula egiteko proposamena nola hartu zen du? Nola olako proposamen azkenean potolo bat, ez da? Bai. Hartu, eta denbora hartu bihar da, eta gero asko ikasi biharko ba, ez da gauza asko dijoaz, ez da? Bueno, nik etxian lan asko itzen dut, egisa esan da. Osa, gaizkiago nik esatiaz, ematen dago hemen nire burua... Etxetik egiten dezula lana? Bai, etxian lan asko itzen dut, eta saiatzen naiz eramatera zetera, bueno... gauzak oso argi. Mamilla ja landuta, ez da? Nik esango izut, berak ez du zen nahi, baina bai, sekulako lan egiten du. Hori zuentzak ore eharra da, ez da? Jendia preste tortzia, ez da? Segurtasun handia emate izuz. Azkenan, beti peli bat egitea da, salto bat egitea, ez? Ez dakizun nora, eta jo, eukitza olako jendea prest dagoena lan egiteko serio, beti da goza bat. Eta zenbagarren mendian dago kokatua pelikula hau? Noizan jo juntzea hontan? 17. mendean. 17. mendean. Bai, justo, Euskal Herria pixat inkisizioak kolpatu zuen garai hori, ez? Zorgin eiza eta garai horretan, oso, garai importantea dena Euskaldunentzako, eta, saiatu gara ambientatzen, arte zuzendaritzan zaskun urki jo gondan, erarreba eta segulako lan egin du, gero jantzietan ere atorri josere gonda, eta, egin ditu alako bakizu buruko hauek dira oso esperpentikoak, garai horretakoak, horrelako asko agertzen dira, eta, vestuari oso ederra geratu da. Horako gauza garrapatzea, noa jutezea, nola jantzi, 17. mendia, gauza batzuk badaude, baina illa... Badago zehozteza, marrazkiak eta dokumentazio badago, 17koa badago. Aurrekoan, iratin zaila euki nuen, ze ja 8. menda hor bai ez egoela ezer, eta... Zenbagarrena? 8. mendia. Baina honetan badago... Eta June, zuretzako eharra izan behar du, ez da? Olako proposamen bat etortze zaizunean, honei aurreitia... Bueno, ni nire representatei esan jaten, bai edo bai inbiot Paul Urquijoren pelikula. Bai. Ez eskaudiru asko, bai edo bai joan inbiar nahi. Bai edo bai, nik itxia nahi neban, banak isen, ze Paul asko miresten dut,
errementaritik ezagutzen neban, eta esan neban nik oportunidade hau ezin do galdu. Eta aurrera. Eta izan da zure lehendabiziko papela protagonista bezala pelikula batean? Protagonista moduan, bai. Eta horiek txitxarek eta moituko izkizue bai, ez da? Bueno, responsabilidade handixa ematen sostan eta ematen dozta ondiokan, bai. Baina, bueno, disfruta bindot. Disfruta dezu, gogotxo hartu dezu, lan asko indu, prestetorri da, ez da? Eta ikaragarri ondo, gaina. Ikaragarri ondo, ze ona. Bueno, hemen indeuna da, uretan jarri, hemen goxatzen gatza pixka bota jot, eta atzoko ur hori aldatu indiot, ur berri jakin. Hemen, inberde zuena da. Ze bota biota bai, gona? zukua bota bertara, baitare martorria xetutakoa bota bertara. Hemen. Bai, eta horringo deuna da, bota sesamolilua eta soja, dena botako jozu bertara, bale? Eta emango izut goiaratxo bat, bueno, sardezka bat, pixka nahaztu, eta dena, pixka ligatzeko, bale? Ondo. Bale, hori listo, hori listo. Bueno, eta lehendabiziko urratza egin ditugu, gero hau dena aberazteko hemen ospinetako hau prestatu deu, kuia labian dakau, eta ingo deuna da erreportai bat ikustea jungo gea, bale? Osondo. Isa okindegira jungo gea, eta oazen beraren gana ikastea, ea gaurkoan zeiten dugun, zeratik gaina denboraldi guztian zehar egongo da, hilabetero guri errezitatxo bat erakusten. Oazen area eta guantxe gaude bueltan. Eguerdion, familia, zer moduz? Bueno, Aida naiz, eta gure obradorean gaude hemen, Isa okindegian. Eta, bueno, hemendik aurrera zuekin egongo naiz hilabetero errezeta berriak egiten eta gure sekretuak kontatzen. Beraz, ongi etorri. Venga, gaude, ja, prest lan egiteko, eta ikusten duzuenez oso osagai arraroak ditugu ogi bat egiteko, ez? Ezoiko osagaiak izango lirateke. Alde batetik daukagu idiezabal gazta, hemengoa, zonalde honetan egiten dutena, eta gero, pepinoak, gure hortuko pepinoak, noski, baina aurrerago kontatuko dizuet zelan prestatzen ditugun. Orain goazen, orea ikustera. Beitu. Hemen daukagu, zelan egin dugun ore hau, ore arrunt bat da. Horretarako, irina, erdi integrala da hau, fermentatzeko gure ama orea, pizkat ur, pizkat gatz, eta izugarrizko orea ateratzen da. Venga, ziko gara errezetarekin, bale? Orduan, emango diogu buelta oreari eta bitan zatituko ditu. Horrela, kiloko 2 ogi aterako dira. Lehenengo eta behin, mai gainean zapaldu, bale? Ondo, pizkat airea atera, horetik. Eta utziko dugu lekua, gazta eta pepinoa jartzeko gainean. Beti gaude buruari bueltak ematen eta gauza berriak ateratzen saiatzen behintzat, eta guretzako ere interesgarria da produktu berriekin lan egitean eta gauza berriak nahaztea eta jolastea pizkat, ez? Bestela geratzen zara hor egunerokotasunean eta guri ere ematen digu pizkat txispa, ez? Bezeroek ere azkenean modu batean edo bestean eskatzen dute, aberrai da, zeingo duzu orain, ez dakit, udazkenean, gabonak datoz eta zeingo dugu, zein izango duzue. Bueno, pizkat ere sartu gara gurpil horretan, eta behartzen dugu gure burua gauza berriak ateratzera eta gure osagaiekin ere jolastea. Venga, eta orain bai, azalduko dizuet zelan prestatzen ditugun pepinoak, bale? Bueno, azteko, zatitzen ditugu, gero salmuera antzeko baten jartzen ditugu, bai ura eta azpina nahaztu, eta botatzen diogu pimienta pizkat, berakatza, limoia ere, eta gero gure tokea eman da, hortuan hartutako Proventzako belar hauek, toke bat emateko. Behin osagaiak ja ore gainean, azten gara forma ematen, eta horretarako pliege batzuk emango diogu oreari. Horrela berriro ere airea gordeko dugu ogian, fermentazioa emateko. Forma eman ondoren fermentatzen uzten dugu eta gero ja laberatzen dugu 200 eta 120 gradutan. Gutxi gora bera 120-125 minutu. Bueno, baia, ostu dira ogiak,
ikusi hemen zelan ikusten denez, gazta, pepinoa, eta barrutik ikusiko dugu aber zelan dagoen. Hemen ikusten da mamia, super gozoa, eta bueno, igual gazta ez da asko nabaritzen, desegiten egiten da, baina zaporean bai nabaritzen da. Orduan, orain egingo duguna da, hau da, nik proposatzen dizuet, modu bat, ogi hau dastatzeko eta gozatzeko, pepinoa eta gaztarekin nik uste dut superrondo doala, gilda bat, eta gilda batekin Marianitoa. Bueno, eta hemen duzue gure maridaje proposamena, espero dut gustoko izatea, eta orain erronka bat dauka zuentzako. Oraindik ez daukagu izena, gaude denbora guztia esaten ogi berria, eta izen bat jarri behar diogu. Aber laguntzen gaituzue. Eta besterik gabe, eskerrik asko tartetxo nirekin pasatzeagatik, eta izokindegian esaten dugun bezala, gora ogi osasuntzua. Hurrengora arte! Hau paida eta gora okin guztiak eta okindegiak nola ez. Egia esan gudan elikatzeko ze garrantzitsua da nola okindegia errakeotia ez da. Eta zu, zeizen jarriko zenioten ogi horrei pepino eta gaztakin. Egia esan berezia da, nik daztatzeko goguakin gelditu naiz, Ez dakit, igual pentsatuko berko dugu berandu xio. Denbora berdeu, ez da? Denbora pixka berdeu ahi da, zeo ze botako dugu, saioa bukatu baino lehenuo. Hoi esan dare, zue adibidez, pelikula batei izenburua jartzeko, izena jartzeko alegia, ez du erreza izan behar, ez da? Bueno, batzutan erraza, bizkora gertzen da, beste batzutan ez. Kasu honetan, hasiera batean, pelia ditzen gaua gaueko entzat. Baina, gaueko entzat, igual Euskaldun entzako erraza da, baina kanpoko entzako titulo moduan pixkat zaila, orduan gaua hartu denuen, eta, bueno, badabil hor jakokatzen izenburua, eta, ez dakit, oso sugerentea da, polita, potentea, orduan, bueno, importantena da, hori, ia marka bat txango balitz bezala, ez, potentea izatea. Eta zu esaten desuna, igual askotan idazten aizanean ja etorriten da, igual idatzi baino lehenue batzutan badaka, eta beste batzutan proposamen asko daude, eta nola egiten da. Zeneka jartzen dio bai edo bai, zuzendari jartzen dio, edo lan talde bada, o zenek aukeratzen du? Bueno, a ber, hasiera bat hori gidoigileak ez jartzen dio, baina egia da gero ja pelikula egina dagonean, bueno, edo zuzendaria, edo ekoizleak ere, hori da, bai. Vale. Mikes. Zukez. Bueno, bakoitza berea, eta goeto. Bueno, hemen txe martxan dakabau, eta indeuna da betu, kuila labetik atea, Labetik atera deu, ez 5 minutu, baizik eta bakizue telebista magia da hola, eta 55 minutu egon da. Eta hau da, xamur guain, goiera batekin ateako deu mamila, boltxo baten sartuko deu, eta gero bertara jungo geha, mazpaxa botatzen, pepitak, eta txitsirioak ebai, eta egosten nahi geana. Orduan, inbiar deuna da hemen boltxo handi bat jarriko izuet, eta bertara bota. Adibidez, bitako baten nahi bau, mamila ateatzen jun, eta bestek, gero, paxa botatzeko osuak bota berren, ingoitu pusketak bota, bale? A ber, ez da pika-pika inber, baina igual bakoitza hola hartuta 3 zatitan edo horrela juten bazate egiten, horrela ezin hobe, bale? Ez dakizenen nahiko du nauin, o zenek... Zukagu? Bale. Venga, hemen jarri, ez, hola? Guen ez eizu zendari, Paul, Bai, berak zirentzen du, bai. Oso ondo. Bueno, eta nik ingotena da, hau ese tostatzen jun, eta bagoaz txirriki txarrak. Bueno, bikote, zein aktore gehiago ibilizeate? Zu aktore principala bakarra da, o gehiago daude principalak ere bai? Bueno, principala, June. Vale. Baina gero sekundario oso potente batzuk dauzkagu. Bai, hori hola da. Adibidez? Adibidez, zein ibilidia. Haukagu Euskal Tridente izugarri potente eta eder bat. Dila Ane Gabarain, Elena Irureta eta Iñaki Rastortza, mitikas. Kriston Trigua. Bai. Eta, gero, pentsatzen dut, ez dakit, guendik eta jende gehiago gongoa, zenbat aktorek hartu dezue parte bertan? A ber, dare bai, Xabi Jabato, Erika Olaizola, Jon Jauregi, Manes Fuchs, Elena Irureta, esan du ja. Elena Uriz. Elena Uriz. Eta gero... Elias García, bai. Teando hau nire laguna da, baina honek monstruak eta representatzen ditu. Vale. Laura Iturregi... Eta gero figurazio asko egon zanez. Bai, hor, bueno... Figurazioa zenbaz lagun, figurazioan izenak ja etxea goratzen, ez da? Daude
bi sekuentzia oso potenteak, oso haundiak, epikoak direnak, Bai. eta egunka figurante. Eta hori nola kudeatzen dituzu gana? Daneko antolatuta dago hori, edo azkenian hankaz gora jartzi erresa izatea, edo zer? Bueno, Pikotegua egin da gero, edo lehenu, edo noiz moldatzitu gauzak? Hor egoten da, bueno, ekipo, produzio eta zuzendaritza ekipo oso potentea izan dugu, eta, bueno, jende askoren artean kudeatu egiten da. Antolamendua garrantzitsua hori, hasiera batean pixkat eroa dirudi, baina azkenan dena ondo ateratzen. Eta gau ez izan da, baten bate lo hartzezun da, hola? Ofigo garantiak eta fiskatzi da, venga, esnatu, kafia, Zeuan jendia baietze. Bai, Azkenian behin da berriz errepika, berdina eta berdina, batzutan latza itxan da. Horra adibidez, zenbat bider errepikatzen dezu sekuentzi bat ondo ate arte? Oso pesagoa da, adibidez, nik aldetuko izut. Paul esan dezu oso ona da, baina arlortan pixka pesagoa da, edo nola portatzen da. Beria lortu arte erre. Hori bai, baina hori niretzat oso punto positiboa da, egisa esan da. Baina ez dago itxen hainbesteko errepikapenak, Ez. Baina badakizu, zuk neosunian, osea, badakizu noiz dago. Eta noiz dakizu, aurrenengo ondo ateatzen bada, bakizu ondo daula, menga aurrea, beti pasparekua. Normal ditzen duen baten gehiago, baina eske denbora dirua da, edo aurrera inbar da, baina ezken nuen asko errepikatu june oso ona delako. Bai. Zenbat aldiz egiten da, ididez, aurrenengoa ona, venga, ingoitugu beste hiru bada espada, eta alare aurrenengo erabiltzen da. Askotan? Ez, nire kasuan ez, ni argi daukadanean ona dela naiz beste hiru gehiago egiten. Esan dezulako, porque lan asko dago, eta egun asko dira, eta ezin dezu sekuentzi bakoitzak inola ibili, porque bestela... Bai, eske denbora badoa, eta guretzako denbora urrea da. Dudi gabe. Bueno, eta alderantziz, zu aipatzen aizeala June ondo, dana ondo, Paul, zerbait badaka hola zuzentzeko? Jo, ez, egia esan super gustora geratu naizak. Pelikula ederra geratu da, musika izugarria, efektu berezi oso potente batzuk dauzkagu, bai praktikoak, fisikoak eta bai digitalak ere. Agertzen dira mitologiako itzaki fantastiko kopuru desente bat. Eta gira esan, ez dakit, niretzako pelirik onena. Bueno, ojalá beti azkenengoa onena izan dira, ez? Baina gira esan, ederra geratu da. Hemen ez dizut esan, barkatu nire, Paulekin nahi naiz. Ez da zer gertatzen, zatik, esan dugero beti ingo deula. Kaka, zarra. Igualdik. Hau, ez tia hobeteko. Baina, hemen... Honekin kontuz. Honekin kontuz ibildia, aukera baktekin bakarrik gatu gaituketa. Desastre. Igualdi, baina pelikuletan bezala, behin da berriz aldarrikatu. Hemen, ingoekena, ikusten dek noak agan honaio, honekin hola jarraitu, bale? Hola jarraitu, eta kutsu gara hortikan jarraitu, bale? Bale, bikain. Zuritu jo, baina aldia neurrian mantendu estruktura. Bale? Oso ondo. Bueno, eta orduan, baiunekin ondo, ezta? Esan duzu bezala, etxeko lanak ondo indatortezan, eta horrek asko itego ere, bai, ezta? Eta gero, bada pertsonaia bat, bai emozionalki, bai fisikoki oso gogorra dena, ez? Alde batetik, bueno, pertsonaia gertatzen zaizkio. Fisikoki zergatik, fisikoki? Bueno, denetarik gertatzen zaiolako. Korrika... bueno, ez dugu spoiler... Korrika, bestia, izerdi zaioak eta entrenatuta dane, beroketak eta danain berri izan dituzu june? Bai, gimnasixora juten izan, egunero. Bai, baina... Fizikoki oso intentsua izan zen, ze ez bakarrik korrika itxia, baizik eta batzutan hainbeste negar edo daukasunian tentsino asko, zure behizitzan bebai, resaka bat lagatzen dago gorputzian, eta nik hori bebai, aktore moduan igertzen neban urrengo gunean, oso kantzautan eguala, kriston peixua neukala gorputzian. Eta rodajoiek azten dianian, gaur hau da, bihar hau da, da 12 ordu, ez da? Hor, egon bertzea, turra egitea jongo bazinan bezala, ez da? Tope, ez da? Ni beti diot, osasuntxu egon zaitez, ondo jan. Indartxo etorri. Janaria oso importantea da, elikadura ona, eta osasuntzu joan oso potente izango da. Izango da, 2 hilabete a la batalla. Bai, neri izan zoztasune, mantzostasuna holkoa. Eta adibidez holakotan, zuka holkoak ematzen dizkion behari, iradoekizunak ebai aktorek zuri ematen dizkizunien, nola rapatitu zoiek, horiek... Onak dianean ondo, Onak dianean ondo. Nik ero nire ideia izan dela, zatu. Baina, bueno, beti jasotzia ondo dago. Ez dakio nahi nahi berde, baina beti jasotzia laguntzik, ez da? Azkenan, zina talde lana da, eta naiz eta, bueno, nik
bisoa pixkat elkartu behar dudan, jende guztiaren aholkuak entzun behar dira. Horrek egiten du aberatsago, ez, proiektua. Baina horre hongo dia zuzendari desberdinak, ez da? Batzuk bai dijo aztela enik hau nahi detola nahi eta hola da, eta beste batzuk elkarlan gehiago iten dezuena, ez da? Bai, horregaitxik lehen bebai izan dutzu ni oso eskertutan agola, ze Paulek asko entzuten dago, eta proposamenak bebai, batzutan, berak ikusten baldin mazeban, onak ziela, erosi itzen zeban momentuan. Eta, klaro, horrek hori ez dago itzen, zuzendari denek ez debe hori itzen, ze azkenian ere dauke eren proposamena, eta ez dia, zabaltzen entzutera edo... Bai, pixkat gure arloa eman da bentsat, sukaldari buru bat bezala, batzuk nahi ditu albon peoiak danak beak esategun bezala iteko, eta beste batzuk bai dia, elkarlanian iten duena, eta jasotzen, bai, ni uste eta berazgarriago dala. Gio, zuzendari behan nahi du nahi, baina entzuten balain badaki gauza ondila da. Ondo, Paul, ondo. Bueno, hemen txe, bago aztxerrek itxarraga, Nola noian. Hoi bikain, bez? Aurrengo sekuentzen ez, bigarrengoan za, eharra. Gego ingo duna da, dana elkartu berren igual erdila elkartukoet, zeatik handana etzaigu, esatuko, nazketa guztia ingo deu, eta gero, batzuk aldezue jarri kalabaza barruan, eta sobratzen dana, ontzitxo batian ebai, gazta pixkatekin labeatu, eta egongo zan kiston errezeta. Bueno, bikote hemen, itzein da itzein, baina aurreak agoaz, denbora bedajo aurrea, eta gero inbiar deuna da, hau bi negozita honian irabatziko deu, dena elkartzen jungo gea, maionesa faltaz egiten, maionesa igual zuk inbiarko zindun gaur, ez da? Aurrekoa moztu injaten. Epala, Bigarren oportunidade bat. Bai, bigarren oportunidadea. Paul bezala, bigarrengoan seguro negozula. Bueno, bagoaz, erreportaia ikustea, lolinganagoaz, gure lorezaina, eta, a ber, gaurkoan, zer erakusteigu, guazen ikastea. Zentro polit bat egingo dugu. Zeuk eratuko dugu, betikoa. Landare, loredun landare polit batzuk, eta barazkin bat, seguro baitare, zertikan, zerti Joseba, zuk zure sukaldian, ze egingo duzukuk hemen egiten dugun barazki horrekin. Dena prest dugu, zer egingo dugu, gure zentro politeri, kasu hontan horrela horiska, naranja horrela egingo dugu, krisantemo erabiliko dut, kalabazagak edo kuiak alde batetik dekoratzeko txikila hauek, eta hauek, kasu hontan nik dekoratzeko erabiliko ditut baita ere, baina badakit hor sukaldian Josebak ze egingo dula gure kuiatxoekin. Zergaitik nahi dut krisantemoa erabili, begira, nik uste krisantemoa hemen Euskal Herrian alako historio txiki polit bat du. Askotan galdetzen dugu zergatik dakago inbesteko ohitura hemen azaroan bat gure hilerritara krisantemoa emateko ohitura hori. Nik nahiko garbi dut. Orain dela urte batzuk lora dendak eta horrela ez ziren izaten. Orduan zer egiten zuten gure amonak eta bar? Krisantemo landaria baratzean sartu. Urtero ateratzen zen, segun ze bariedade, motxagoak landare bezala eramateko, eta pixka bat luzegoak zirenak moztu eta lore moztua bezala eramateko. Orduan nik uste, hortik etortzen dela gure ohitura hori krisantemo landaria kanposantura eramateko. Granat ilun hau ere nik uste beti izan duden, eta gero, pixka bat ala modernogoak edo berriagoak dire bariedade hauek, politak baitare, eta gero krisantemo begira, txikila hau alako berde fosforitua ditzen diotenik, txikila da, polita da, eta hau egia da lora dendatan eta horrela urte guzian erabiltzen dugu. Goratzen zate aurreko bideoan erakutsi nintzuen artzila hau, urangatik urgeilegi baldin badugu, ura xurgatu egiten du, eta, interesgarria da, edozen gauzetarako. Egile esango dizuet, kaso hontan nik mordoxka bat bota dut zergatikan, altura behar dutelako, aukeratu dut xisto hau, polita da, baina oso altua da, eta horrek altura emango dit. Baina, hala ere, olako kalabaza da kuiatxo bat sartzeko altura gehiago behar dut, orduan osatuko dut, kalabaza txiki batzuk sartuko ditut, begira, hola sartuko ditugu, gure lehenengo kuiatxoa sartzeko. Ikusten? A ber, pixua du, hortxe.
Zentro hau nik uste politia da, erresa da, bai oparitzeko eta bai zuek itxian egiteko ere. Baratzan, ez dakizuen baratzan, gure baratzan ateratzen dire kalabaza pila bat, eta azkenian, baina, ez dakizu zer egin. Eta nik edozen gauzakin, zentrituak eta oparitzeko egiten ditut. Orduan begira, beti pentsatzen dugu kalabaza jateko dela, baina, izaten galda, eta horrela oparitzen galda, eta gero beudek itxian nahi dutena egitea. Bi horrela, zerti bestela pixo ondo jartuko digu, bi horrela eta krisantemoak. Krisantemoa begira, nik kasu hontan sartuko du teolako hori iluna doratua bezala da, sartuko dut bat sartuko dut orilla, begira ze politia, bat eta gero alde hontikan begira. Osatuko ditugu gure zulotxoak. Gaurkoan onaraino iritsi gara, begiratze zentro politia egin dugun, urrikua da, bai krisantemoa, bai kuiak eta nola ez gure urtsintxak baitare, urrikoak dire. Ez esango dizuet, krisantemoak askotan esaten digute, la jendeak kanpoko landaria dela, baino ez, benetan, gure etxetan, gure baratzetan, beti izan du ditugu krisantemoak. Eta horrela, kontu hauekin onaraino iritsi gera. Eskerrik asko eta hurrengora arte. Hau Paloli eta mila esker. Zuri entzutia hori bada eta ze saski polita indezun. Zeu pariarra, lore batzuk, geho baratzan landatzeko, daniti pixkat, eta hurrenare, zure zaiongo gea, goxatzeko. Bezarka da hondi bat, eta hurren arte. Gurian jarraitzeko. Hemen indeuna da, espelta, iragatzi, eta hemen da gauia, ura teatzen, bestela urak, honik ez dio ingo. Orduan hemen inberduna, kabalaba zaherretakoan. Pipak sartu, mazpaxak sartu, txitxiriok sartu, espelta sartu, naztu, eta indeun leno ospin berezionekin, ospin olio horrekin, ez daka ospina, baka limoia, hori daka bixigarria, ingo deuna da, dena naztu, eta bete. Errezeta indadakau. Eta horrez gain, maionesa prestatu behar dugu. June, zure txanda da, bale? Hemen imiarrezuna da. Arrautza bota, ospina tantotxo bat, estilla hola, txorrota ehar bat, eta kurri pixkat, bale? Ta gero, garrantzitsua da, ez gertatu zitzaizuna, moztu. Ez da zer gertatzen. Mosten bada gaina errekuperatu gendun, errepikatu, eta mosten bada beste arrautza botatzezu, beste ontzi baten, eta errekuperatu itea. Baina berrezu, zu botatako osagaiekin, bihatza bat iten badezu altura, bikoitza olioa, bale? Bale. Hoi, eta besteain beste. Eta gero, birringailu garrantzitsua dena da, behian mantendu. Behi-behian. Horre gomia naiz, baina demora osoan. Bai, geldikan. Eta ja rapatzen jungo abea, eta rapatzen duen guztik, gora bera, eta listo dago, bale? Eta Paul, zukingo ezu, perexil olio bat, bale? Perexil olio bat, dala perexila. Olioa eta gatza darama, bale? Botako dituzu, morteroa. 20 bat osto, ondo garbituta lehenu indezun bezala, eta horrei gatza potoloa botatzen jozu pixkat, eta pastatxo bat iten duzu. Eta gero, behin pasta prest dakasunean, olioa tantaka botatzen jutezea, hori ligatzen. Txaka, eta listo, hori geho gainetik botako jo, bale? Venga, hoi zuen kontu, hau nere kontu, eta kontatu behar dira zuen, seguru aski, proiektuen bat esku hartien eukiko zuela berrilla, ez da? Badakit zuek zeo usteako, ja beste zeo zer martxan badakazuela, ez da? Bueno, beti daude proiektua, baina ni oraingoz, nahiko daukati. Deskantxo pizkal biharrek? Bueno, gauaren promozioarekin oraingoz badaukat. Baina oso idatzita eukiko zu, ez da? Beti asko. Asko, idatzita asko, bale. Eta idatzitako hietakoen bat, hola, ja ikusten dezu bideratzen tuneletik ateatzen, edo? Oendik ez. Vale, bueno, etorrikoa, ez da? Etorrikoa. Eta zu, June, zer dakazu esku hartian? Lauz ezin dauka telesail batian, laiztera hasiko naiz beste telesail batekin, eta gero dauka pelikula bat. Baina, bueno, izen buruak ezin ditut esan. Betiko moduan. Vale. Jungo ze argitaratzen pixkanaka orduan, ez da? Ondo. Eta, telesailak eta luzek dira, o filmare bai, gau ez grabatu bihar da, o nahiko erresa, o
Paperare bai, zer da, protagonistako edo nola dijoa? Pelikulan bai. Pelikulan bai? Bai. Ze ona, Bai. zorionak. Zerrik asko. Ondo. A ber, honekin, dana. Hori, nahiko, Nahiko. oso ondo. Bota ezu, estillare bai, arrautzare bai. Bale, bueno, horren bikoitza olilua. Eta gatza bota berri zu pixka, sosito ez gehi bili behar da. Hemendikan. Bueno, gatza horre bakazu, baina bai. Pixkat gehiago, Bestein beste, Eskia, eta preokupauta bestein nago. beste. Geixau? Bai. Osea, gero olillo desinte eramateu, eta orduan bestela soso gelditzea. Oso ondo. Vale, oso ondo. Bueno, orduan, badazkazu gauzak, ezta? Guain promozionekin zaudete buru belarri. Gaur zaudete, gabian, beldurrezko hastian hasiera eman berdezu, ezta? Fantasia eta beldurrezko hastian. Hortikan noa zoazte? Nuze promozio gehiago inbiar dituzue? Bueno, lehenengo hori beldurrezko astean, aurten gainera kurtxalen inauguratuko dugu. Orduan, Bai, ez da betiko lekuan... Ez, aurten, bai, perezia izango da, orduan guai ederra izango da. Ona. Eta gero hortik, nazioarteko festival ezberdinetara joango gara, pelikula mundua zehar bidaiatzeko, eta, bueno, jendeak ikusteko. Ze, ona. Eta nundik noa, zehose itxita eukiko zu, ezta? Nundik noa ibiliko zate? Bueno, badago ealako fantasiasko asoziazio bat, dela festivalak estatu batuetan, Latinoamerikan, Korean, Belgikan eta bar, da, bueno, leku guztietan hartzen diguten eta pelikula, euskerazko pelikula bat horla bidaiatzen duen. Aurreko pelikulak, zenbat hizkuntzetara pasadia? Zenbat sari jaso dituzu, Pauli? Ikiarrile izan da, ezta? Aiten nahi zeana. Bueno, egia esan, nazioartean oso harrera polita ari dira jasotzen nire pelikulak. Plataformetan lehenengoa errementari Netflixen egon zen, dago, irati Amazon Primeen, eta claro, hori, plataformekin mundu guztian bidaiatzen dute, ez? Eta oso polita da jasotzea hola Twitter, bueno, Xen edo interneten eta jendeak ikusten dituela euskeraz, eta baloratzen duela euskeraz izatea, ez? Eta, hori oso polita da. Ez bakarrik hemen, baizik eta kanpoan ere euskaraz kontsumitzen. Eta kanpoan esaten egianean, nundaka zu arrakazta gehiago, adibidez? Amerikaldian, o Asialdian, o Europan bai, goikalden, o nundikan noa dakazu? Asko Latinoamerikan eta Europa erdialdean asko. Gero, estatu batuetan eta ere... bai, nahiko review asko aurkitzen ditut, YouTubeko jendea eta bueno, interesgarria da ikustea, ze pentsatzen duten, ez? Eta ze kritika da, oso desberdina da? Kritika kanpokoana o bertakoana edo? Bueno, denetari dago, badago jendea gustatzen zaiola eta jendea, bueno, igual ez duela hainbeste gustoko generoa, baina generoa maitatzen duen jendeari normalen gustatzen zaizkio egiten ditudan gauzak. Ze ona. Neri bai. Bueno, eta bikote, badakit bila musikeroak zeatela, musikeroak, nola dijoazte zuen taldiak, nola zoazte? Nik ez dauka talderik. Bai, dauka taldia. Bai, Horreketan idezberdin abesten dugu, Bai, talde mix bat ezin dezuen bilion artean. Bueno, interesgarria izango bai, izan daiteke zeo zer interesgarria, bai. Bai. Osea, ez dezue jarraitzen orduan taldeekin, edo nola zabetego lanez gainezka eta ezin danakin, edo ze? Bueno, ni neukan taldea, baina oin Madrien bizi naiz, eta ere kemendare, orduan, saia da. Ja, bitan ezin banatu, ez da? Bai. Baina etortezenean, ensaioen batea eta jutezea, oso zeitea, edo ja kontzertuak ikustea behienak. Ez, osea, ja ez du jarraitzen, baina... Baina, bueno, beti, osea, inoiz ez da berandu bueltatzeko, ikusiko, Hori da, inoiz ez da berandu. Bueno, eta Paul, zure kasuan orduan abesten jarraitzen dek, edo ze? Nire abestu ez da abestea. Nire adakio oiukatzea eta sarata egitea. Gu daukagu, talde txiki bat, ez daka pretentziorik, eta sarata egiten dugu, eta fuera. Hortzak deitzen da taldea. Eta, bueno, sin más. Vale. Eta, baina, ibilizia adibidez udanean bira otxoen bat, o kontzertuen bat, edo ja lagun artean bakarrik egiten? Ez dugu inoiz jo, zuzenean. Bi diskatera ditugu, oso amateur, eta ez dut bat ere gomendatzen entzutean. Ez dek nahi haingoian hau, ez dek nahi jetxi ez da, Bai. Eta txula, ama. Hobe. Bueno, hemen txe. Kulia beteta, prestauta, betun. A ber, ekarri nahi, majautako hori, botako jotela. Betu, ja hemen gaudela, nik ez daztatu nahi dut. Goguakin gelditu nahi, a ber, ze muskua da hona hau. A ber, probatu inbilardeu. A ber. Hau. Zer freskagarria.
Frutu lehorrekin, Gozua kalabazana, pixka bisilla Bai, limoia ospinana. Onna. Goxua. Bueno, lagunak, eskerrik asko zuei horregoteatik, zue biloire mila esker etortzeatik, horre bat izan da, jarraitu olatuan goxatzen gudan hori goxatu arazteko, eta gu hemen jarraituko dugu, koxinatzen. Hemen botako jo ospinolio hau, goiare gabe gatu nahi, baina sardezkakin botako jot. Zerre mello. Bueno, gaur gabian aldunak, Donostira, eta gero bestela, azaroak amalau, ez da? Estrenadia, ja zema zinematan egongoa. Pila bat Euskal Herri guztian, da estatu mailan ere, eta mesedez zinemara jun, ze handian ikusteko da pelikula. Bikae. Bueno, lagunak, ez utzein, eta badakizue, goxatu hau egindako lan politakin. Mila esker bikote, eta agur lagunak. Ondo pasa. Eskerrik asko.